Kaixo, bideo honetan deribagarritasunari buruzko ariketak egingo ditugu. Deribagarritasuna da beste deribatuen erabilera bat, eta erabiltzen ditugu deribatuak deribagarritasunaren funtzio bat baieztatzeko, bale? Orduan, oso gauza importantea da edo oso importantea da jakitea edo ulertzea hau. Funtzioa deribagarria izateko jarraia izan behar da. Eta zuek jarraitasuna ikasi duzue ja. Orduan, funtzio bat ez jarraia bada, orduan ez da izango deribagarria. Orduan, deribagarria izateko jarraia izan behar da. Bale? Dena den, funtzioa jarraia bada, izan daiteke deribagarria edo izan daiteke ez deribagarria. Bale? Orduan, guk konprobatuko dugu ia funtzioa jarraia den eta jarraia bada konprobatuko dugu ia deribagarria den ala ez. Baina, beti gertatzen da, ez jarraia izatea, ez deribagarria izango dela. Bale? Bien, ariketa bat proposatzen dizuet. Adibidez, funtzio honetan, tarteka definituta dago, deribagarritasuna ikasteko eskatzen digute. Hau da, esan behar dugu, ia funtzioa deribagarria den ala ez. Bale, deribagarritasuna ikasiko dugu bi puntu hauetan, -1 eta 2 puntuetan, bale? Orduan, hasiko gara jarraitasuna ikasten. Jarraitasuna ikasiko dugu -1 puntuan eta gero 2 puntuan, bale? Zuek ikasi duzue funtzioa jarraia izateko limiteak ezkerretik eta eskumatik berdinak izan behar dela, bale? Orduan, limitea ezkerretik da -1 baino gutxiagoko tartean, eta limitea eskumatik da -1 baino handiagoko tartean, bale? Eta limiteak beti kalkulatzen ditugu ordezkatzen funtzio nagusian. Bale, -1 ezkerrean da lehenengo tartea, orduan ordezkatzen dut -1 ber 3 -8 bider -1. Hau da, -1 plus 8 limitea da 7. Bale, eskumatik ordezkatuko dut bigarren tartean. Izango da -7 bider -1. Hau da, 7. Orduan, limiteak berdinak direnez, orduan funtzioa -1 puntuan bai jarraia da. Bale? Bien, orduan ordezkatzen dugu puntua, -1 kasu honetan, ezkerretik eta eskumatik. Bale? Bien, zer gertatzen da 2 puntuan? Kalkulatuko dut gauza bera. Limitea x 2 punturaino hurbiltzen denean ezkerretik eta limitea x 2 punturaino hurbiltzen denean eskumatik. Hau da, 2 baino gutxiagoko tartean eta 2 baino handiagoko tartean. Bale, 2 baino gutxiagoko tartean izango da bigarren tartea. -7 bider 2. Hau da, -14. Eta limitea eskumatik izango da 2 baino handiagoko tartea, izango da hirugarren tartea. 2 ber 2 -9 bider 2. Hau da, 4 -18 -14. Orduan, limiteak berdinak direnez, bai, funtzioa jarraia da. Orduan, funtzioa jarraia izango da zenbaki erreal guztietan, bale? Guztietan izango da jarraia. Bale, orduan orain, deribagarritasuna ikasteko, ikasiko dugu ia funtzioa deribagarria den x -1 puntuan eta ia funtzioa deribagarria den x 2 puntuan. Bale, horretarako zer egin behar dugu? Hau bai, hau berria da. Bale, deribagarritasuna ikasteko egin behar dugu deribatua eskumatik
eta ezkerretik. Eta deribatuak berdinak izan behar dira. Bale? Orduan, egin behar dut deribatua -1 puntuan ezkerretik, hau da lehenengo tartean, eta deribatua da 3x karratu -8. Ordezkatzen dut deribatuan -1 puntua. Eta hau da 3 -8 -5. Vale. Hau da deribatua ezkerretik. Vale. Orain egin behar dut funtzioaren deribatua -1 puntuan eskuman. Orduan, deribatu egin behar dut bigarren tartea. Vale? Ze kasu honetan funtzioa -1 baino handiagoa da. Orduan, funtzioaren deribatua bigarren tartean da -7. Vale, -5 eta -7 desberdinak dira. Ondoan funtzioa ez da izango deribagarria puntu horretan. Vale? Orduan, ikusten duzuenez, -1 puntuan funtzioa jarraia da, baina ikusten duzuenez ez da deribagarria. Hori gerta daiteke. Vale? Bien, aber zer gertatzen den x 2 puntuan. Kalkulatzen dut funtzioaren deribatua ezkerretik. Vale, hori da bigarren tartean, ze 2 baino gutxiagoko tartean gaude. Deribatua da -7. Kalkulatzen dugu deribatua 2 puntuan eskumatik. Hau da 2 baino handiagoko tartean. Deribatua da 2x -9. Eta ordezkatu behar dut 2. Hau da 2 bider 2 -9. Hau da -5. Orduan, -7 eta -5 desberdinak dira. Orduan, funtzioa ez da deribagarria. Vale? Orduan, ikusten duzuenez, funtzioa jarraia da zenbaki erreal guztietan, baina deribagarria da zenbaki erreal guztietan minus 2 eta -1 puntuetan. Vale? Puntu horietan ez da jarraia izango. Osea, ez da deribagarria izango, barkatu. Jarraia da zenbaki erreal guztietan. Eta deribagarria zenbaki erreal guztietan menos -1 eta 2 puntuetan. Vale? Orduan, hau da, zuek konprobatu behar duzuena ariketetan. Dena den, normalena da parametroren bat izatea, zuek kalkulatzeko ia zenbat balio behar duen parametroak funtzioa deribagarria izateko. Eta hori egingo dugu hurrengo bideoan. Venga, eskerrik asko eta animo!